Egun ondan hoi, hasi ingo gara gaurko osoko bilkuragaz. Lehenengoko puntue, 2024ko abenduaren 20ko osoko bilkuraren akta onartzea. Bat emateko dako, bez. 2025ko fakturen zerrenda balioeskotu eta onartzeko proposamena kontu hartzaietzako eginkizuna ez betetzea, 2025ko lehenengoko espedientean. Abendukoa, Ute Kirolak. Miren, mesedez? Bai, bueno, hau aurreko hilabeteetan eta baitare pasatu dan faktura bat da, eta, bueno, aurkeztu dugu gehiagotan baitare horren. Batez ere da, abenduari dagokiona, desberdintasuna kasu honetan faktura iritsi danean, edo teknikariak bere txosten egin dudunean da, kontratuaia dagola esleipenaren behin betiko onarpenerako epe barruko fase horretan dagola. Eta batzordean pasa zen, eta hau batez onartu zen. Bueno, esatea kontratu oneri lotuta hori, espero dugule martxoaren batean, ja enpresa berria astea zerbitzua emoten. Baina, bueno, 3. puntua. 2025ko fakturen zerrenda balio eskotu eta onartzeko proposamena, kontu hartzaietzako eginkizuna ez betetzea, 2025ko 2. espedientea, irailekoa eta urgatzi. Miren, mesedez? Bai, bueno, hau ere baitare pasatu zen antolakuntza batzordetikan, eta bertan agertu zen gizarte ekintza komunitarioko arduradun teknikoaren eta baitare kontu hartzaietzako teknikariaren txostenekin. Faktura hau da Astepeko familiei eman zitzaien asistentzia argindarraren mozketaren ondorio segondu sana, bazkari eta afari zerbitzua eman zitzaien Nafarroa zentroko kafetegiko kudeaketa, eta prezioak tezen duzian beste kontratuan agertzen diranak, eta ontzat ematen dute, aurrikusi ezin ziteken aurrikusi, eta pasatu behar da plenotikan. Eta hau batez onartu zen batzordea. Laugarrena. Hasieran honetzi aurrez aurre eta urrutitik telelanaren bidez lan egiteko sistema misto arautzen duen arreglamendua. Jon, mesedez? Bai, egunon guztioi. Aurrez aurre eta urrutitik telelanaren bidez lan egiteko sistema misto arautzen duen erreglamendua lehen onespenaren arautzeko aurkezten dugu. Historikoki telelana arautzeko ez dugu izan erreglamendurik, eta hori dela eta orain dela urte bat sindikatuekin adostu genuen lan talde bat egiteko, erreglamendu bat lantzeko. Azaroaren 26ko mahai negoziatzailean, telelanaren erreglamendu hau martxan jartzea adostu egin zen mahai negoziatzailean. Erreglamendu honek telelanean jarduntzeko hainbat baldintza eta ezaugarri azaldu eta sartzen ditu. Erreglamenduaren xedea eta aplikazio eremua, baimentzeko prozedura, eskaera egiteko modua, baimenaren iraupena, lehentasun irizpideak eta beste zehaztapen batzuk. Lehen onespen honen inguruan, antolaketa mailan eman genuen berri, eta orain bozkatu egin beharko dugu. Eskerrik asko. Mesedez? Egunon dan hori, guk bozketan inguruan abstenitu egingo gara, baina ez printzipioz telelanarekin ados ez gauzelako, gu telelanaren erabateko, oso aldeko gara, telelanaren oso aldeko gara, baina ikusten dizkiogu bai erreglamendu honi utxune eta zehazgabetasun pila bat, ez? Azteko erreglamenduari begira, zalantzak dauzkagu berdintasun irizpideak errespetatzen dituen, ez? Batez ere ikusten dugulako erreglamenduaren baitan, departamendu buruen eskuetan uzten dela, erabakitzea benetan telelana egin dezaketen langileak eta ez. Baina, klaro, etzaile inolako irizpide objektiborik ematen. Orduan, iruditzen zaiguna da horrek eragin ditzakela desberdintasunak eta gainera izugarrezko presioa ezartzen dela departamendu buruen eskuetan, esateko inolako irizpide objektibo gabe nork egin dezaken telelana eta zergatik egin dezaken telelana hori ez. Eta gero, aldi berean, 3. artikulora jotzen baldin badugu, betekizun subjektibo eta objektiboetara baldin bagoa esalegia, ikusten dugu artikulu horretan esartzen diren irizpide edukan beharrak, kasi udal honetako langile guztiek betetzen dituztela. Orduan, denek izango dute aukera telelana egiteko, edo ez dakigu, ze irizpide horiek denak betetzen dituzte. Gero, bestalde bai iruditzen zaigun, badaudela udaleko langile batzuk,
€120 plus edo komplementu bat jasotzen dutenak, bere prestutasunagatik, eta guk printzipio zalantzak dauzkagu pertsona hauek ere telelanerako aukera izan beharko luketen. Iruditzen zaigu horrek ere berdintasun printzipio de irizpideak ez dituela betetzen. Hau da, €120 plus edo komplementu bat jasotzen baldin baduzu prestutasunagatik, aukera izango duzu gero telelana egiteko, guri horrek zalantzak sortzen dizkigu. Gero artikulu horretan ere, 3. artikulan ere, jasotzen da telelana egiteko udalak erabakitako komunikazio sistemak galdaetziko zaizkiola langileari, ez? Komunikazio sistema horiek nork hartuko ditu bere gain. Wi-Fi adibidez, nork ordainduko du, nork hartu beharko du bere gain. Ze telelanaren lege orokorrak, gobernu legeak, uste dut 51 buruzari naiz esaten du baliabide horiek enpresak berak, kasu honetan udalak berak hartu beharko dituela, baina ez da zehazten. Eta da uste dugula hori ere zehaztu beharko litzatekela, ez? Gero, bagoazen telelanaren 5. artikuluan, ez? 5. artikulu horretan ere esaten da, telelanaren eskarak egin behar direla azaroaren 15-etik, azaroaren 30 bitartean, ez? Baina hor, ja benetan, printzipioz, zehazten da ze egunetan hartu beharko duten, ze egun konkretutan hartu beharko duten langileek telelanerako aukera hori. Ze, klaro, telelanerako aukerak ere izan ditzake, zirkustantzia desberdinak. Ez dakit konbeni den urte hasieran zehaztea zein egun konkretutan atzikitu zaitezken telelanera. 5. artikulera bagoaz bebai, esaten da, kasu berezietan, azaroaren 15-etik azaroaren 30 bitartean ez baldin badira eskaerak egiten, baina urgentziaren bat ematen baldin bada, telelanerako aukera ere egon daitekela. Eta horren ebazpena izango dela, emango dela 15 egunetako epean gehienez. Urgentziasko kasuak baldin badira, guri 15 eguneko epe hori luzegia iruditzen zaigu. Hau da, egia da, gehienez esartzen den epe bat dela, baina gehienez 15 eguneko epea ematen baldin bazaio udalari edo kasuan departamentoko arduradunari horren inguruko ebazpena emateko urgentzia hori non geratzen da. Gero, 6. artikulura baldin bagoaz, eta baimena emateko lehentasun irizpidei erreparatzen baldin badiegu, hor gauza batek atentzioa digu, esaten da, zaintza bermatzeko edo zaintza bideratzeko espiritu horrekin ez, aukera egongo dela 16 urtetik berako umen zaintza daukaten horiek baloratzen dira 4 punturekin. Uste dugu edo zalantzak pizten dizkigu benetan, 16 urte arteko pertsona horiek, 12tik gorako pertsona horiek, benetan zaintzarako beharra duten edo ez. Eta badaude beste modu batzuk igual agian egiteko. Badaude egoera batzuk, adibidez 12 urtetik goragoko pertsonek igual zaintza berezi bat behar baldin badute, eskatu eta justifikatu. Baina 4 puntu ematea 16 urte arteko umeen zaintzarako, zer gertatzen da? Umerik ez daukaten pertsona horiek puntu gehiago jasoko dute 16 urte arteko umea daukaten pertsonek baino, hori iruditzen zaigu aldi batean bereizketa nola baiteko bereizketa egitea dela. 12 urte ondo diritzogu, 13 inkluso, baina 16 urteko pertsonek ez dakit benetako zaintza behar duten edo ez. Gero era berean, lehentasun irizpiden artean ezartzen da errekorritu beharreko kilometroak, ez da? Printzipioz funtzionarioei egokitzen zaien legediak esaten du, funtzionarioak herrikoak izan behar duela, ez? Eta aukera ematen da herritik kanpokoak ere izateko. Baina funtzionarioak herrikoak izan behar baldin badu, zergatik errekorritu beharreko kilometroak balio behar izan du, balio dezake irizpide modura lehentasuna izateko telelana egiteko edo egun aukeratzeari begira. Hori ere ez dugu ulertzen dugu horrek langileen arteko bereizketa ekar dezakela, ez? Eta bukatzeko, eta ja hau deigarria iruditu zaigu oso, ez dugu ulertzen zergatik telelana onartzen denean eta erreglamendu hau aurre ikusten denean, ez?
hiru lau horri dedikatzen zaizkio telelanaren benefizioei edo onurei ez, baina gero aldi berean, esaten da, edo langilei debekatzen zaie telelana egitea astelen eta ostiraletan. Eta guk uste dugu hori dela langilearen fedetzarra presumitzea. Ez dugu ulertzen zergatik asteartetik ostegunera telelana egiteko aukera daukaten eta astelenetik eta ostiralera ez. Zergatik, ze arrazoi dago horretarako. Guk guzti hau dela eta argi utziz telelanarekin erabat ados gaudela, baina ikusten dizkiogu erreglamendu honi zehaztasun pila bat, arazoak langileen arteko arazo pila bat ekar dezaketen zehazgabetasun pila ikusten dizkiogu eta abstenitu egingo gara, bale? Eskerrik asko bego. Jon? Bai, azkenean araudi hau mai negoziatzailean adostu zen, sindikatuak egon dira, negoziazio bat egon dira, eta bakoitza bere ikuspuntuak sartzen saiatu egin gara. Hor arduradunaren sailaren papera azkenean izan da, beraiek dakite oso ondo funtzionamendua zelan dijoan eta beraiek kudeatu aldute. Bai, esaten duzu zabaltzen dugula zerbitzu guztietara, baina hori sindikatuek eskatu zuten, alik eta langile guztiei zabaltzea. Gero arduradunak ikusiko da, posible dan edo ez. Eta gero beste zuek esandako beste gauza batzuk, azkenean negoziazioan agertzen dira, sindikatuek eskaten dabe, gube, eta azkenean saiatu garena da eustartzea funtzionamendua, osea, zerbitzuen funtzionamendua eta langileen eskubidea. Saiatu gara alik eta erreglamendu, ez dakit, aterkira handi bat sartzea, bai gure eskaerak, bai sindikatuena, eta hori da dekogun erreglamentua, eta hori da adostu dugun erreglamentua. Perfektu agian ez da, baina horreta azkenean guk uste dugu, eta sindikatuak be uste dabe, horrela araudi balortuko dugula, eta ja telelanaren asunto hau eukingo dugula onartuta eta araututa. Gehiago ezin dezaket esan. Baina, eta adibidez ostiral eta asteleneko telelana ukatzearen egiteko astelen eta ostiraletan telelana egiteko aukera horren ezezkoaz, zein da? Azkenean. Bai, parkatu, Nik uste dut azkenean egun horietan askotan igual telelan jente gehiago egingo luke edo ez dakite, apurtxo bete diregu batzuk lan bereziak, ez? Eta orduan hor sartzea ez dakite, azkenean zan zerbitzua aste osoan zehar bermatuta egoteakoa maila baten. Eta horregatik sartu zan ez dauka ez dakite ideia gehiagorik. Baina jartzen da departamentu buruak berak egoeraren arabera berak ezarriko duela, orduan zergatik ez astelen eta ostirala, esan nahi dut, bai, egia da igual jende guztiak izan nahiko lukela astelen edo ostirala, baina bueno, jasotzen da ezinezkoa baldin bada departamentu buruak berak kudeatu. Baina erreglamentuan mugaren jarri behar da eta horregatik ipini da. Gero berak jolastuko da, baina azkenean hori muga bat jarri behar da. Eskerrik asko, Jon. Eskerrik asko, Jon. Horrengo puntora joko dugu, behin bet... Ai, parkatu! Parkatu benetan. 5. puntua. Behin betiko onartu Amorebita Etxanoko udalerriko zarataren mapa. Ester, mesedez? Ez tozu boskatu? Parkatu itxaso. Jasone ondo dauz, boska. Ez, parkatu zuk. Lasai. 5. joko dugu. Behin betiko onartu Amorebita Etxanoko udalerriko zarataren mapa. Ester, mesedez? Egunon. Puntu honetan Amorebita Etxanoko zarataren mapa behin betiko onesten dugu. Dokumentu honetan soinufoko guztiek udalerriari eragiten dutzin soinu mailen ebaluazio orokorra jasotzen da. 2022 uztailaren 15ean hasierako onarpena emon ondoren hilabetez jende aurrean egon zen, gero ETS-eren alegazio bat jaso zen eta apoaren izapidetatik eratorritako aldaketatara egokitu ondoren gaur behin betiko onarpenera ekartzen da. Gai hau lurralde batzordean onartu zen aho batez. Bai, egunon. Puntu hau guk batzordean puntu niri baiezkoa eman eutzagun,
baina, aurreratzen dutxogu datorren puntuan urrengoan ekintza zarataren kontrako ekintza planean eseskoa bozkatuko dugula, eta azkenan bi gaiak lotura dikienez, koherentzia mantentzearen, erabaki dugu puntu oneri bebai eseskoa ematea, eta gure argudioak urrengo puntuan azalduko duguz, bai. Asko izaskun. Besteren bat? Seigarren puntua. Onartu Amorebieta Etxanoko zarataren aurkako ekintza plana. Ester, mesedez? Bai, puntu honetan Amorebieta Etxanoko zarataren aurkako ekintza plana onarpenerako dakargu. Berrezko kontsultak egin zizkie zarata fokun erakunde titularrei, ala nola ETS-eri, Bizkaiko Foru Aldunderia eta Garraio, Mugikortasun eta Hiri Agenda eta Abiazio Zibileko Ministerioari. Baita herritar parte hartzeko bilkura bat deitu zen, dokumentu udalaren webgunean mantendu zen, eta ondoren Bizkaiko aldizkari ofizialen eta Euskal Herriko agintaritzaren aldizkarian argitaratu zen hilabetez. Amorebieta Etxanoko zarataren aurkako ekintza planak inguruneko zarataren aurkako borrokaren ildo estrategikoak biltzen ditu. Plan honek helburu bikoitza du. Alde batetik ingurumenaren kalitate akustikoa bermatzea edota kutsadura akustikoaren ondorioak arintzeko neurriak hartzea, eta bestetik eremu lasaiak etorkizunean jasan dezaketen degradazio akustikoaren gandik babestea. Jarraitutako prozesuaren ondoren eta alegaziorik aurkeztu ez direnez, zarataren aurkako ekintza plana onarpenerako ekarten da. Izaskun. Lehenengo eta behin, barkamenak eskatu nahi doaz, edekote kristolango trankazo, orduen igual nire itzartzean zehar gelditu barnaz, arnaz hartzeko. Bai, lehenengo eta behin, gure azarrea adierazi nahi dugu ez, beste behin, bai batzordean eta baita osoko bilkura honetan gure hizkuntz eskubideak urratuak izan direlako. Abenduaren 3ko adierazpen instituzionalaren zati bat ekarten dut. Amorebieta Etxanoko udalak konpromisoa eta ardura hartzen ditu behar diren neurriak hartzeko euskara gaztelaniarekiko berdintasun egoerara heldu dadin, eta horretarako behar diren baliabidea jarriko ditu. Halaber, arduradun politikok gainerakoen aurrean eredu izateko konpromisoa hartzen dugu. Baita bitartekoak jartzekoa ere, denon hizkuntza eskubideak bermatuta egon daitezen. Zertarako balio dabe adierazpen hauek, edo hainbeste nahi dozuen bikain ziurtagiriak ez, osoko bilkura honen jardunean dokumentazioa gaztelera utzean helarazten bada ez. Bai, zarataren maparen memoria txosten juridikoa eta txosten teknikoa eta baita ekintza plana bere txosten juridikoa eta txosten teknikoa gaztelera soilik aurkeztu jakuz. Ez da lehen aldia, ez bigarrena, ez hirugarrena, hau gertatzen dela eta gure kesa adierazten dugula, eta batzordean be, adieraz egin nizuen hau bera, eta espedientea plenorak harri dozue bere horretan. Esango dozue Bilduketan ari ezaten dutzela, zuen kanpainan esan zan dugu moduen, gogoratzen dozue esku hori alde baten agertzen zirela PNV-ren proposamenak edara koloretan eta diztiratzu, eta beste aldean agertzen ginean Bildukoa ezetza grisean, ez da? Baina ezkeguka hain argi dekoguz non dauzen gure marra gorriak, ez? Eta zer ez gauzan preston hartzeko, eta euskara eta euskaldunon hizkuntza eskubideak dira marra gorri garrantzitsuenetakoa guretzako. Hori esan da, sartuko garaia edukietan, bai, eta planaren prozesuan bertan. Parte hartze prozesuaren frakasoa, beste behin. Askotan jarri dugu mai gainean, ez, udal gobernu honen gaitasun falta edo interes falta, herritarrekin parte hartze prozesuak aurrera eramateko, ez? Bai PGV-ren kasuan, bai espazio publikoaren ordenantzaren kasuan, eta hau beste bat da, ez? Beste behin urriaren 3an deitu zen parte hartze saiora, esan herritar bat bera bezagertu. Gogorazin nahi dugu, zarataren kutsaduraren 213/2012 dekretuak, 18. artikuluan diola, ekintza plana onartzeko prozeduran, herritarren parte hartzeko prozedura bermatu beharko da, bermatu dino.
Txosten teknikoan ondo jasotzen da, hau gazteleraz esango doz, esan dute moduan, txosten teknikoa gaztelera utzean jaso dugu. El 3 de octubre se convoca una sesión de participación ciudadana. Txosten juridikoan aldiz, hau berriro gazteleraz, se ha realizado un proceso de participación pública con fecha de 3 de octubre. Hau ez da guia, deitu zan, baina esan burutu, ze esan inora gertu. Orduan ulertzen dugu, dekretuan exigitzen den parte hartze prozedura ez dela bermatu. Eta, bueno, azkenik edukietan sartuta, hemen ez dugu asko sakonduko, ze memoria gazteleraz heldu jakunez, bez dugu lanketa sakon bat egin, egia esan, baina ikusi dugu beste udalerri batzutako zarataren kontrako ekintza planak aztertuta, iruditzen jaku ona ekarten dan ekintza plan hau, ez da oso ambiziosoa, ambizio falta dekola. Egia da, gure udalerrian kalitate akustikoko helburuak ez betetzaren arrazoi nagusia trafikoa dela, eta hor udalaren esku hartzea mugatua dela, baina ezin da itzakia hori erabili zarataren problematikari aurre egiteko neurri zehatzak ez proposatzeko. Ze zarataren problematika kalitate akustikoko helburuak betetzetik asko zaratago doa. Aisialdi eredua, kale garbiketa zerbitzuak, zamalanak, trafikoaren kontuaz gain asko eta asko dira zarataren problematikarekin lotutako kontuak. Eta aurkeztu jakun ekintza planean jorratzen ez direnak. Eta, bueno, arrazoi guzti horrekaitik eta batez be, gure hizkuntza eskubideak beste behin urratuak izan direlako hori azpimarratu nahi dugu, ezeskoa bozkatuko dotzegu planari. Eskerrik asko. Ester? Bueno, bakarrik komententea, hizkuntzari buruz esan dozuena, arrazoi deko zola, ekintza plana zein mapa, erderaz bakarrik egon zen, kontratu hau edo eskatu zanean enpresa bateri lan haueteko, momentu horretan ez ziren egon euskarazko izapideak batatuta, oin gaur egun eskatzen den edo zein lanetan, eskatzen da zelan lan horren emaitzak edo, baita euskaraz edo bai erderaz egon behar direzen. Hortik azkenengo batzordikoana bai saiatu garena da itzultzen. Eta, bueno, ez dugu kine aste honetan, baina gaur bertan guztot bialdu dala ja danoi euskaraz egongo dala. Osea, que, bueno, hori zuzendu da. Hori jakin dugu ez da, euskara itzultzeko lanetan zabiziela, baina, orduan ez dugu ikusten presa hau, ez da? Zegaitik ez da itxaron, euskarazko bertzioa izan arte plenorak arteko, ez? Niko zanguratzu da. Eskerrik asko izan. Urrengo puntora joko dugu. Amorebieta Etxanoko udalaren 2025ko aurrekontu orokorraren behin betiko onespenaren berri ematean. Miran, mesedez? Bai, hau Amorebieta Etxanoko udaleko aurrekontu orokorra dakizunez udalbatzak onartu zuen pasadan urteko azaroaren 22an egindako osoko bilkuran, hasiera batean. Ondoren argitaratu zen Bizkaiko aldizkari ofizialean, eta 15 egunez ez zan egon legezko interesatuek ez zuten inolako zuzenketa eskerik aurkeztu, eta 2024ko aurrekontua behin betiko onartutzat jotzen zen, eta argitaratu zen behin betiko onarpen hau Bizkaiko aldizkari ofizialean 2024ko abenduaren 28an argitaratuaz. Iez, Carmela. 8. Osoko bilkurari ordenantza fiskalen behin betiko onarpenaren berri ematea. Miren, mesedez? Kasu honetan, udalak urriaren 25an egindako osoko bilkuran tributuak arautzen dituzten ordenantza fiskalak behin-behineko aldatzera erabaki zuen, argitaratu zen, ez da egon erreklamaziorik, ez iradokizunik eta ezerrez, eta orduan erabakiak behin betikotzat edo netxiak jotzen dira. Hauek danak, onartutako aldaketa guztiak 2024ko abenduaren 30ko Bizkaiko aldizkari ofizialean argitaratu dira, eta indarrean sartu dira aurtengo 2025ko urtarriaren batean. Eskerrik asko. 9. puntua. Osoko bilkurari 2024ko aurrekontua gauzatzeko udal arauaren 20. artikulua. Diru laguntza izendunak aldatu izanaren berri ematea. Marea Amore.
Jon, mesedez. Bai, Maramure nesken futbol taldea 2008an sortutako proiektua da, nesken futbol talde bat sortzeko, kadete eta kadete betik doazen taldeak egiteko, eta Amorebieta Etxanoko udalak 6.000 euroko diru laguntza ematea erabaki zuen aurreko urtean, osoko bilkurati pasatu zen, eta orain 2024ko diru laguntza izendunen zerrendan sartu izanaren berri ematen dugu bilkurako puntu honetan. Jon. 10. osoko bilkurari 2024-2019 alkatearen dekretua kredituen transferentziei buruzko 3 zenbakiko espedientearen berri ematea. Miren, mesedez? Bai, hemen abenduan gizarte larrialietarako partidarako aldez aurretik egindako estimazioak baina handiagoa beharko lukela ikusita gizarte ekintzako eta azeko zinegotziak kreditu transferentzia bat egiteko eskatu zuen programa berdineko beste partida batean zegon soberakina izango zutela aurreikusita eta proposatutako transferentzia programa talde berean barruan egiten da. Eta horrekin egintzan, dagozkion onespen txostenekin alkate dekretua 8.211 euroko zenbatekoarekin. Asko, miren. 11. osoko bilkurari 2024ko 2008 alkatearen dekretuaren kreditua gaitzeko lehen zenbakiko espedientearen berri ematea. Miren, Urrian 3ko 107/2024 foru dekretuaren bidez, hirimugikortasunaren diagnostikoak egiteko foru diru laguntzen oinarri arautzaileak eta deialdia onartu zian. Eta hor, foru diputatuaren azaren 5ko foru aginduaren bidez, 10.000 euro eman zitzaizkion Amorebieta Etxanoko udalari hirimugikortasunaren diagnostikoa egiteko. Eta kontu hartzailetzaren txostenak diona jarraituz, egin dena da, kreditu hori gaitu aurrekontu, 24ko aurrekontuan. 12. 2024ko ekitaldirako finantza kontroleko urteko planaren berri ematea. Miren, mesedez? Hemen urtero badakizue egiten dugula urte hasieran aurreko ekitaldiko zein finantza kontrol egiteko plana aurkeztuko dugun eta kontu hartzailearen proposamenez 2024 urteari dagokionari urrengo gauzak aztertuko ditugu. Diru sarreren arloan eraikuntza instalazio eta horren gaineko zerga eta gastuen arloan kontratu txikiak eta diru laguntzen eta laguntzen arloan gizarte larrialietarako laguntzen arloan emandako diru laguntzen justifikazioa berriro ere egiaztatu edo aztertuko da. Hau bere garaian ere egintzan, aldaketa batzuk eta egintzian, baina horre bai 2019an da 20eko finantza kontrolak beranduago edo amaitu zian, eta berze ikusi ze emaitzak eduki ditun nagusiki. Eskarrik asko, miren. 2025ko, alkateak eskuordetuta tokiko gobernu batzordeak hartutako erabakien berri ematea. Bale. Salto indot. 2025ko diru laguntzen plan estrategikoaren berri ematea. Bale, aurten ere, urtebeterako diru laguntzen plan estrategikoa ekarri dugu, eta txostenean bertan agertzen da, baina plan honek helburu komun batzuk dauzka eta beste batzuk estrategikoak. Zehazki bi dira, Zornotzako auzotarrak interes konkurrenteko udalkudeaketako eremuetan parte hartu dezaten bultzatzea, sustatzea eta bultzatzea, bai eta gizabanakoen gizarte bateratzea sustatzea ere. Aukera berdintasunaren printzipioa defendatzeko gizarte kalte bariatasunerako egoera jakin batzuetan dauden herritarrei diru laguntzak emanez, eta bigarrena da Zornotza bizitzeko leku honena izatea. Jarduera arlo bakoitzak bere helburuak garatuko ditu, eranskinean zehazten diren ildo estrategikoen bidez, eta diru laguntzak arlo hauetan ematen dira. Gizarte ekintza arloa, eta hemen berritasun bezala onuradun berri bat sartu da nazioarteko garapen planak eta lankidetza planak sustatzeko, unruari laguntza emanaz. Bigarrena kultura, euskara eta kirol arloa da, ondoren hezkuntza arloari dagozkionak, iraunkortasun arloari dagozkionak,
ekonomia sustapenaren arloa eta berrintasun arloa. Eta hemen berritasun bezala, leheno komentatu dugun bezala, diru laguntza izan duna gehitu zaio Marea Moreri berrintasunaren arloan. 14. Alkateak eskuordetuta tokiko gobernu batzordeak hartutako erabakien berri ematea. Ester, mesedez? Bai, tokiko gobernu batzordea 2024ko abenduaren 20tik 2025ko urtarrilaren 24ra hartutako erabakiak zerrendatuko daz. Bat, legeztatu San Miguel auzoko 15 poligonoko 129. partzelan dagoen estalpea handitzea. 2 obra lizentzia Urritxe auzoko UEIan 6 etxe bizitza eraikitzeko. 3 bereizteko lizentzia konbenio kaleko 13. zenbakian dagoen higiezina jabetza horizontalaren araubideko finka gisa eratzeko. 4 behin betiko onartu Amorebieta Etxanoko egikaritze unitateko suskidura jarduketaren birpartzelatze proiektuaren bigarren testu bategina. 5 Boroa industrialguneko 2 bederatzi partzelan dagoen eraikin industriala lehenengoz okupatzeko lizentzia. 6 hasiera batean onartu Kortederra UI bat lurzoru urbanizagarri industrialaren sektoreari dagokion urbanizazio proiektua. 7 obra lizentzia Zubieta poligonoko P1 lursatean lehendik dagoen eraikin baten goiko solairua egokitu eta instalazio berriak ezartzeko. 8 Amorebietako 18.801, 18.803, 18.855 zenbakidun erregistro finkak bereizteko eta batzeko lizentzia. 9 obra lizentzia San Pedro de Boroa bigarren zenbakian dagoen baserria birgaitzeko. 10 obra lizentzia Boroa auzoko 30B zenbakian dagoen baserriaren barrualdea berrizteko lizentzia bai. 11 onartzea txanda irekian eta lehiaketa oposizio bidez biltegiko arduradun lanpostu bat betetzeko deialdia eta oinarriak. 12 luzatzea Amorebieta Etxanoko udalaren eraikin publikoak garbitzeko zerbitzuaren kontratua. 13 onartu Amorebieta Etxanoko udaleko funtzio publikoko sailari lotutako administrazio orokorreko teknikarik plaza bat administrazio publikoen arteko merezimendu lehiaketaren bidez betetzeko deialdia arautuko duten oinarriak. Eskerrik asko, Ester. Eta azkenengoko puntora joko dugu eskariak eta galderak. Baten batak badeko zeo zer? Bukatutzat emongo dugu gaurko plenoa.